bide luzea, hitzez adieraztea, ze zaila. Baina nonbaitetik hasi behar. Gureak, atzegi elkarteko guraso batzuen ausardiari esker sortu zen. Guraso horiek, desgaitasun intelektuala zuten euren seme-alaben integrazioan urrats handiak eman zituzten. Enpresa pribatu bat sortu zuten. Euren seme-alabek lanaren bitartez, gizartean inklusio erreal bat izan zezaten. Hasieran, sektore industrialean murgildu ginen. Inguruko enpresentzat lan egiten genuen, eta begira noraino heldu garen. Gipuzkoarentzat, eredu bilakatuta. Arlo tekniko industrialean egiten dut lan, proiektu arduradun gisa. Gureakeko berrikuntzako eta garapeneko taldea gara. Bi helburu nagusi ditugu. Gureaken desgaitasuna duten pertsonen beharrei erantzun bat ematea, lan prozesuak egokituz. Honi esker, laguntza behar handienak dituzten pertsonek sektore oso lehiakor batean lan egiteko aukera izango dute. Enpresarruntetan, pertsonak dira lanpostura egokitu behar direnak. Gureaken berriz, lanpostuak pertsonara egokitzen ditugu, edo nork bere gaitasunak landu ditzan. Horrez gain, bezeroen beharrei erantzuna ematen diegu. Soluzio integralen bitartez. Gure dibertsifikazioari esker, eskatzen digutenez gain, zerbitzu gehiago eskaintzeko gai gara. Euren partnerra gara. Gureak zerbitzuaken egiten dut lan. Gure dibisioak zerbitzu ezberdinak eskaintzen dizkie beste enpresei. Ostalaritzakoak detaile guztiez arduratzen gara. Beti gustatu izan zait ostalaritza, zerbitzari izateko prestatu ninduten gureaken. Bertan, lanpostu honetarako behar nuen prestakuntza jaso nuen, lagundu ninduten. Nire lanpostua egokitu zuten, autonomia eta profesionaltasun osoz egin nezan. Horri esker, gureak zerbitzuaken egiten dut lan, eta ikaragarri gustoko dut. Garbitasunako lankideek ere bertan egiten dute lan, baita berdeakoek ere. Zugandik oso gertu gaude. Hainbeste lekutan gaude, egunero gai garela erakusten.
Gureaken egon aurretik, beste lan bat baneukan arren, ikusita desgaitasun fisikoa neukala, gureakeko aukera aprobetxatzea erabaki nuen. Gureak dataposten lan egiten hasteak suposatu du nire karrera profesionalean beste aurrera pausu bat. Profesional bezala ikasteko eta garatzeko aukera eman dit. Hasieratik, nire ikasketengatik eta ezaugarriengatik, bagenekien datuen eta komunikazioaren kudeaketan lan egingo nuela. Nire gaitasunak eta talde osoarenak ahalik eta gehien garatzeko proiektuak koordinatzen ditut. Gureak dataposten, datuen, informazioaren eta komunikazioen kudeaketan espezializatutako zerbitzuak eskaintzen ditugu. Egunez egun, segurtasunarekin eta anotazio, atentzio, manipulatu eta bidalketa prozesu bakoitzaren kalitatearekin dugun konpromezua erakusten dugu. Desgaitasuna duten pertsonei laguntza eskaintzea da gure lana. Garapen pertsonal eta profesionala izan dezaten. Gure helburua pertsonen gaitasunak lantzea eta eurentzat egokienak diren lan aukerak topatzea da. Gureak itinerarin orientazio zerbitzu profesionala eskaintzen dugu. Pertsonek gureaken edo kanpoan izan ditzaketen lan aukerak edo aukera okupazionalak aztertzeko. Pertsona bakoitzari hobekien dagokion ibilbide profesionala diseinatzen dugu. Eta prestakuntza programa egokienetan parte hartzera errezten dugu. Pertsonek euren espektatibak bete ditzaten. Nik orientazio departamenduan egiten dut lan. Nire lana gureakera etortzen diren desgaitasuna duten pertsonei atentzioa ematea da. Lagundu egiten ditut, gidatu, euren erreferente bihurtzen naiz. Beste laguntza, beste arduradun izango dituzte, aktibidade profesionalaren arabera, baina beti mantenduko dugu harreman estua. Gaur, Juanjori agur esaten diot. Erretiroa hartzen du. Hainbeste denbora igaro ondoren, gauzak ez direla besterik gabe lortzen ohartzen zara. Lorpen txiki bakoitzaren atzetik lan asko egonda. Ilusioz eta esfortzuz beteriko urteak izan dira. Juanjoren moduko milaka istorioei esker, egunero danen artean gizarte hobeagoa eta justuagoa lortzeko gai garela erakusten dugu. Harronago enpresa handi honen parte izateaz. Lanean jarraitzeaz, desgaitasuna duen pertsona bakoitzak bere bidea aurkitu arte.